Kaixo, egunon, zuk zeutarrak, ba, zoriona, gozondo ikusi zaituztegu, jotake, ilusiozko gin, eta erronkak atopera egiten. Ba, zorionak, oso ondo pasa dugu zuekin, eta asko ikasi duzuela espero dugu. Agur, ondo pasa! JM-ko taldeen arduraduna izan naiz kompetizionaletan. Bi taldeak klasifikatu egin dira finalerako, eta hortaz esan dezaket baietz asko implikatu egin direla eta lan pilo egin dute. Serio egin dute lan, gustora baita ere, asko ikasi egin dutela eta pasek ditena praktikara eraman egin dute. Beraz, oso pozik nago haiek egindako lanarekin. Gazteak, etorkizuna zeate. Ikasi, hausnartu, izan ekintzaileak zuentzako nahi dezuen mundua zeuek eraikitzeko. Hau panezka modeleak. Kaixo, nik bai ikusi ditut gazteak jakinduria minimo batekin eta behar bada egin behar dutena da ba, eguneroko aktibitateetan ba, joatea martxan jartzen eta gogotsu baita ikasteko eta ikuspuntu berriak ezagutzeko. Hainbat gai landu dituzue, inspirazio saioetan ere zuekin aritzeko aukera izan genuen eta adierazi nahi dizuet oso aberasgarria izan zela zuen iritziak jasotzea, zuen ekarpenak. Beraz, hainbat bider aipatu dugun legez, lehen sektore indartsu bat izatea oso garrantzitsua da. Beraz, zuek zarete etorkizuna eta eskuonean uzten dugula deritzegu hasitik. Zeuken parte hartzea nire ustez primeran etorri zaia eta gaina horrela hola transmititu diate nerabek beraiek ere. Gai asko forrau dituzte, gauza pila bat ikasi due eta esperientzia oso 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 positiboa izan da beraientzat eta azkenen danontzat. Eta ba bueno, hitz onak besteik ez dauzket zuzeuk lehiaketan ingurun. Osea, zorionak.